Egoera honen eurri implantuei eta desobedientzi zein bidea hartun dut. Izen behar, libre bizitzeko eta amesten dugun herri libri eraikitzeko, hau da gure bidea. Norberan bidea eta azken finean herritar askion bidea. Argideko, nire goberia ez dara modu izolatu baten aztertu behar. Gure herri zen, behin eta barriro saiatu dira gure amesteko gogoa astopatzen. Libre izeteko nahi ze zapusten. Baina inoz ez dugu amore emon. Gaurkoa da horren adibidea arkize. Zuek emondozte zuek libre bizitzeko aukerie. Amesten dugun herri libre hau eraikitzeko lehenengo pausue emondozue. Gernike herri libre bilakatu dozue. Baina hau ez da hemen amaitzen. Konpromisoak hartzen jarraitzu bier dugu. Bakotzak bere inguruen, bere esparuen, beran herri zen, aldauen neurri zen espazio libreik sortzen jarraitzu bier dugu. Eta hori da jarraitzu bierreko bidie, amestun dugun herri askie, eraikitzeko bidie. Hori da gure apostue. Eta horretarako dekogu zaterkin aranjak bai. Espazio ezberdinek libre biakatzen jarraitzeko. Hau pasue! Konpromisoak hartuz gauzatzen die, bakotzak beran maian. Aldeuen neurri zen, baina danon ekarpena da garrantzitsue gure bidiera ikitzen joateko. Hogei egun honetan ikusia, konpromiso desberdinek egin dabela posible, asteburu honetan zuekaz batera libre bizitzie. Jendien salaketak, atxikimenduen bilketiek, asamblaetako parte hartzie, lan egun eta garen bebai parte hartzie, bidizoak inez, kuadrille informetan, tabernak, lokal zein konbertizoetan, pegatinak ipiniz, bakoitzak berana eta danok herrizeri ekarpena inez. Asteburu hau izen da konpromiso honen isladie. Bi egun honetan, konpromisoan adibide desberdina ikusi doguz. Gernikera urbildu eta egite daue diseinio. Aurrera atara eta bertan parte hartu dozuenok, bai entzule, zein kantari, ikusle, zein antzesle, guztizon ekarpena izen da biherrezkoa hau dena aurrera berateko. Baldintzak sortu doguz, Gernikeko herrize espazio libria izeten jarraitzeko, nik libre bizitzeko, eskerrik asko eta zorizonak. Zuek danok barik hau esan posible izango. Bizitzera noa. Eta hau zueli eskerri zen da. Eskerrik asko barri nobe. Nik nire erabakize hartun debadekot be, zuek behartu dozue zuena. Herritar konprometituek sarien. Askatasunek endu nahi dozkuen hori, libre bizitzeko aukerien mor nahi dotze zuen herritarra sarien. Gora zuek! Holan be, gogoratu, geur hemen ez dara eserra maitzen. Nire duera bardinen beste asko dauz. Eta bakotxan arduri da, norberan herri eta ere muek libre bilakatzia. Hori dalako, danok libre bizitzeko bermien. Hori da gaurtik aurrera, bakotxak bere neurri zen aldeuen moduen hartu biherreko konpromisoa. Hau basuek, jarraitzu lanien, herritar libre esatuako herri libriera ekiko dugulako eta horretan gabizelako.